Maiatzaren 22an urtebete egin zuen hauteskundeak izan zirenetik, orduntik diputazioan, Gipuzkoako diputazioan bildu garaile eta bertako diputatu nagusi Martin Garitano jauna. Gabon, Martin. Gabon. Lehenik eta behin esan urtebete igaro da maiatzaren 22 hartatik, pixkoat beranduago aukeratu zintuzten diputatu nagusi, urtebete. Ba, balorazio. Ziztu batian pasatzen da urtebete. Ba, balorazioa baikorra. Ikuste dute asmoak bagen euskala iristerakoan ze ingo genuen, eta gure martxan bagoaz, eta epeak bete ditugu, eta nik uste dut helburu guztiak ez, baina horren bidean bagabiltzala. Gainera, esan dudanez, maiatzaren 22an urtebete egin zuen hauteskunde gau hartatik, eta urtebete beranduago, Pasaian elkartu zinaten, Gipuzkoa berria lemapean, zuen estrategia berria, diputazioko estrategia berria argitara eraman zenuten, pixka bat azaltzeko, bertan jende asko hurbildu zen, gizarte arloko, politika arloko jende ugari, eta esan beharra ere, Pasaian izan zela eta leku estrategiko batean, ez da, Pasaiako portuko lonja batean. Bai, guretzako esanguratsua zen lekua ere aukeratzea. Oda guk kanpainan agindu genuen gure asmotariko bat zala Pasaiako kanpo kaia ez egitea, baina Pasaia bizi berritzea. Eta horregatik nolabait nahi izan genuen irudikatu ekitaldi horrekin Pasaian bertan Larrerako lurreremua eskatuaz atzera berriz udalari itzultzea, hori bizi berritzeko guretzako helburu estrategikoa da Gipuzkoan Pasaiako auzia eta uste dugulako. Gaur egun, guk bere garaien esaten genuena gehienek onartze dute kanpo kaia etzala beharrezkoa eta aldiz Pasaia Gipuzkoarentzat estrategikoa denez bizi berritzea behar duela. Eta horretarako laherrean genuen pabelioi abandonatu batean, ustutako batean, baina ies egin nahi izan genuen alako jauri dotoretatik eta nolabait guk errepresentatu nahi dugun eremu batera eramatea gure egitasmoaren aurkezpena. Zure kargu hartu zenuenean pixka bat hortik joan ziren zure hitzak, ez da? Azpiegitura handien atzetik joan beharrean pixka bat herrira hurbildu behar zinatela, hori izango zala pixka bat zuen bidea ere, orain esan duzunaren arabera Gipuzkoa berria ere lemapean esan dugu, pixka bat hori dena bateratzen da herritarrei hurbildu Gipuzkoa berri bat, azpiegiturak bai, baina azpiegiturak agian herrira gehien hurbiltzen diren azpiegiturak. Hor badago konfusio puntu bat. Gu ez gaude azpiegitura handien aurka. Gu gaude azpiegitura beharrezkoak ez direnen aurka. Eta momentu horretan uste dugu ez direla beharrezkoak, ez dutela laguntzen gure herria, gure kasuetan Gipuzkoa aurrera ateratzen, gu nahi dugula herriaren gandik gertu egon politikagintzan, baina baita eredu sozial eta ekonomiko eta politikoan hori garatzen, eta uste du kanpo kaia, Hondarribiko aireportua, erraustegia, horiek ez direla gure ereduan dauden proiektuak. Eta hori esan genuen, bere garaian oso kritikatuak izan ginen, bagara ere, baina denboraren poderioz ikusi dugu, gaur egun kanpo kaiaren alde inor ez duela apusturik egiten. Hondarribiko aireportuaren zabalaren alde inor ez duela apusturik egiten. Eta erraustegiaren kontua ikusi dugu, ez da Europar Parlamentuak ere agintzen duela urte gutxi barru debekatuta egingo dela. Orduan, guk bere garaian egiten genitxun apustuak eta proposamenak ez zeudela lekuz kanpo. Eta oso zentzudunak zirela. Eta batin batzuk estrategiko tzat hartzen zituzten proiektuak ez zirela. Eta gaur egun ere, eurak ere ez dutela horren bestelako apusturik egiten. Beraz, alde hortatik, ez dut arro, esango baina pozik gode. Zuk esan duzun bat aintzat hartu zadidez, erraustegiena egia orain gutxi jakin genuen, orain dela egun batzuk, Europako Parlamentuak ez da esan zuela debekatu egingo direla, hemendik urte gutxira erraustegiak. Beraz, guretzat, herritarrontzat, hori entzutea eta jarraitze hemen entzuten erraustegi bat egin behar dela kontra esankorra da beti ere? Baina hori nahazte direlako beste arrazoi batzuk. Nik uste dute gu bildu ezela agertu ginenean eskenatoki politikoan baten batzun hautzak inoiz esan da arrotu intziela. Eta adibidez, alderdi sozialistak hemen definitzen dauzu txuki erraustegia eta Naparruan ukatu egiten du, eta Madrilen ukatu egiten du. Eta alderdi popularrak, beste gunean Javier Mikel Larrekondori
pasorionak eman zizkion, usurbilen atezateko bilketa sistema erabiliaz, zenolako emaitzak lortu dituzten. Beraz, nik uste dut alde batetik dagoela zentzua eta beste alde batetik alderdikeria. Eta hemen alderdikeria nagusitu egin dela politikan. Eta guk uste dugu horrek ez dauka zentzurik. Guk uste dugu beste alderdiek proiektu horrekin bat egingo balukete inork ez zuela etekin politikorik edo hauteskunde etekinik aterako, gure artean oso arrunta behar lukeen auzi baten inguruan. Hau da, guk hondakinak sortzen ditugu. Guztiok sortzen ditugu. Nola kudeatu horiek? Guk uste dugu erraustegia ez dela. Eta beste askok, eta Naparroan sozialistek, eta UPN-ek, esatu dute ezetz, eta Madrilen, Partidu Sozialista de Madrilen, azkenengo kongresuan, noin hilabete eta erdi uste dut, atezatekoaren aldeko politika defenditu du, eta errauskailuaren kontra. Eta Europak esan du gehiengo nabarmen bateaz. Eta esan du Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Popularreko Jaime Maier Oreja eta Carlos Iturgaizen botoekin. Errauskailuak iztearen aldeko botoekin. Beraz, hemen gu desgastatzeko, edo gu kritikatzeko elementu gisa erabiltzen dute, alperrik, etorkizunak, arrazoiak jarriko itxu bere lekuan. Desgaztea gaina, herritarren kalterako? Bai, aldaketak ez dira arraxak izaten, inorentzako. Edo zein aldaketa da pixkat inkomodoa, eta guztiok inkomodidade horren aurka agertzen gara alako batzuta. Eta gero, mito asko zabaldu dira, eta leyenda urbana asko, eta gezur asko, baina kontra hartu behar dugu, hiritarren testigantza, Antzolan, edo Usurbilen, edo Jartzunen, edo Arranin, hor, ari dira horrekin, eta nik galdetu egin diet, nik bizi ez dudalako horretan, ez da? Eta esate izute, ez dala, ez inkomodagoa, ez ikinagoa, aldiz. Nola baitxe, konsientzia hartzen duela hiritarrak ere, zerbait gehiago egin alduela, gure Euskal Herria garbiagoa izan dedin, gure Euskal Herrian horrengo belaunaldiek Euskal Herri osasuntxuago bat izan dezaten, guztion osasunaren alde egiten dugula, eta hor dut mito asko desmontatu egiten dira. Bueltatuz hasierakora ere Gipuzkoa Berria lemapean orain hasi duzuen edo jarraitzen duzuen bide horretan, besteak beste kargu hartu zenunetikan, baina orain artera eta Gipuzkoa Berrian ere hori aldarrikatzen duzue aldaketa politiko bat behar duela herri honek, esan edet beste oinarri batzuekin, eta era berean krisi ekonomiko batean gaudenez ere ekonomialdetik ere eraldaketa bat behar dugula, ez da? Bai, gure itxi ginenean esan genuen gure politika, gure egitasmoak bi oin oso sendoz euskala alde batetik krisiari, pairatzen dugun krisiari aurre egitea, gure ahalbideen neurrian, eta gure herriak aspalditik bizi duen gatazka politikoaren urtenbidearen lagungarri izatea, horretan laguntzea. Gatazkaren urtenbidearen laguntzean gu aieten izan du ginen, aieten anfitrioi gisa jardun genuen, guk uste du aurrera pausu oso nabarmenak eta hori begibizten dago eman ditugula guztiok eta gu horretan lagungarri eta aitzindari kasu batzuetan izan garela, beraz aldeotatik oso pozik daude. Jakinean gauza asko gertatu behar direla oraindik eta arazo asko konpondu behar direla eta gu mugitu egin garela eta beste batzuk ez, eta mugitu arazi egin behar ditugula, hori izan arlo bat eta besteak krisiari aurre egitea. Krisiari aurre egiteko, gure euskagun albideak mugatua dira, gure eskuduntzak mugatua dira, baina krisi hori gehien pairatzen dutenen alde egiteko almena badaukagu. Eta adibidez, aurtengo aurrekontuetan, guk ez dugu ikutu. Eta are gehiago, ahonditu egin ditugu, gizarte politiketan laguntza guztiak. Uste dugulako ona ekarri gaituztela, hemendik atera behar garela, zulontatik atera behar garela, baina guztiok batera, elkarrekin atera behar garela. Ezin dugula gizartaren atal bat, zati bat zuloan utzi eta besteok ies egin. Eta horretarako gure apostua oso nabarmena. Izan ere beti egonda beldurra horrena, ez da krisi garaian nondik etorriko dira murrizketak. Gehiago ordaindu beharko duen herritarrak, zerga gehiago, ze murrizketa izango ditugun.
Zuek bintzat, arlo soziala horien esan duzu hori aldan neurrian ez dezuela ukituko, beste gauza batzuetan sartuko duzuela goraizea edo esategatik. Ba, bai, hori oso garbi daukagu. Goraiza sartu behar da. Oda, diru kantitatea mugatua da eta gastu soziala handiagotu egiten da. Krisiaren eraginez, baina guk hori ez dugu ikutuko. Ikutuko ditugu beste arlo guztiak, ero gehienak, ero aldien guztiak, baina horretan ez. Eta garbi daukagu gainera ez daukagula eskubiderik hori egiteko. Eta erresena dela, eta baina hori eskubiaren politika da, ez eskerreko gure, ez eskerreko ikuspuntutik, ba esatea, ba etorkinak, edo horrek baztertzea. Eta guk ez dugu nahi. Gure ustez, Gipuzkoan bizian, edonor, zein persona, Gipuzkoarra da. Eta Gipuzkoak bermatu egin behar dio, bizi baldintza duinak giza kume bezala. Eta horretan ba alegin berezi egingo du, naiz eta oso aparatosoak eta elektoralki agian oso salgarriak diren beste elementuetan ba gure isa sartu da izatea. Esan da ere orain arteko eredua sistema kapitalista honek porrot egin duela, hori ikusten ari gara, ez bakarrik Euskal Herrian, ez bakarrik Espainian, baizik eta Europako hainbat lekuetan, ez da. Hori behin eta berriz esaten da, baina eredu bila edo eredu berri baten bila ere urratsak ematen dira, edo Gipuzkoan, Gipuzkoa azken finean zati txiki bat gara, Europa mailan konsideratuta, ez da, baina eredu berri horren bila ze pauso jarraitu beharko lirateke? Bitu, Gipuzkoa herrialde lurralde txiki bat da, baina oso erakusgarria ere. Ikusten dute Gipuzkoak balio propio handia dituela, eta naiz eta egin diren beste gauza batzuekin gu ados ez egon, errekonozitu behar da, ezagutu behar da, ba, gure izakeragaitik, gure langilearen prestakuntza gaitik, gure enpresa txikien eta ertainen izakeragaitik, kooperatiben fenomenoa, ba, guk baduzkagula albide propio batzuk, krisitik hobeto ateratzeko beste batzuk baino. Txarra izan da, okerra izan da gure ustez, Gipuzkoa bezalako herrialde batean, baterien batzuk inposatu edo ezarri nahi izatea, beste leku batzuetan egin duten politika. Ba, konstrukzioa, azpiegitura erraldoiak, beharrezkoak etzienak, abiadura handiko trena, kanpoko kaia, guzti hori arrotza izan da. Ez da gure izakerakoa. Gipuzkoan, bai langileak, bai enpresari txikita, ertainak, merkatariak, arrantzaleak, nekezariak, beste era batera funtzionatu egin izan dute historikoki, eta horrek eman dio gure herrialdeari nortasun propio bat. Eta guk hori berreskuratu nahi dugu. Orduan, ez egon, ba, zoritxarrez Naparroan gertatzen da, ba, multinazional bakar baten inguruan dago Naparroako ekonomia guztia. Bizkaian beste eredu bat daukate, Araban beste bat. Guk badaukagu geure eredu historiko bat. Eta hori bultzatu nahi dugu, historikoa, ez arrotza, ez inposatu nahi izan digutena, ez sekulako erraustegi 400 milioiko gastuarekin, ez kanpokai fantastiko batekin, ezertarako balio ez duena gaur egun, badaukagu Baionan, badaukagu Bilbon, gu Euskal Herriko ikuspegi batetik begiratzen dugu guztiago, ezta. Orduan, ikusten dut, arrazionalizatu egin behar dugula, bai gastua, bai inbertsioa, bai ikuspegi estrategikoa eta bai taktikoa ere. Zemen, sarritan, eta ikusten dute, ba, zentzuri gabe esaten da, hau estrategikoa da. Estrategikoak helburuak dira. Bideak taktikoa dira. Orduan, nik ez dut uste erraustegia inoiz proiektu estrategiko bat izan daiteke, nik? Hori, tresna bat da. Hondakinen kudeaketarako eredu baten alde. Baina hori za estrategikoa, berez. Esan da orain ere diputaziotik moratoriak eskatuz eta gauza batzuk orain gozeteten, orain beharrezkoak ikusten ez direnak, 1.000 milioi aurreztu izan daitezkela ere, ez da? 1.000 milioi jende askorok entzuten du, baina 1.000 milioi egia da, bazulu bat edo gauza gehiago, lehen esan duzun bezala, arlo soziala edo beste gauza batzutako ere, Gipuzkoari bultza bat emateko erabaki horra izan daiteke. Bai, guk kalkulo egin dugu, hori kalkulo zientifikoa da, ez da demagogikoa edo propagandistikoa, baina 1.000 milioi diru asko da, eta horrekin lana bultzatu daiteke. Horrekin gizarte politika bermatu daiteke, baina ez bakarrik bermatu ez daukanari laguntzeko. Ez gehu nahi du aurrera egin. Ezin gara zurrunbilo batean sartu zeinen ekonomia guztia behartxuei laguntzeko. Ez behartxu horiek
langile bihurtu behar ditugu eta lan egin behar dugu hortik urtetzeko. Aldian, urtetzerik ez dagoenean lagundu behar dugu. Eta guztu dugu hor, 500 milioi atera daitezkela ba, abiadura handiko trena eta azpiegitura erraldoi eta etzako, onak ez direnak aparkatuz eta aldaketa fiskala bultzatuz. Eta horretarako ausardia behar dugu, guk ausardia badukagu. Izan behar dugu trabezia herriari hori ongi esplikatzeko, enpresariei ongi esplikatzeko, langilei ongi esplikatzeko eta esateko eta erak sinisteko guztion lanari esker eta guztion ekarpenari esker aterako garela edo ez garela aterako. Eta ez pagara ateratzen, ez dira aterako zulotik ez langileak, ez langabetuak, ez da enpresariak ere. Orduan guztion ekarpena erabat beharrezkoa dela eta egin behar dela zentzuz. Hemen inori etzaio eskatzen daukan baino gehiago ematea. Baina guztiok eman behar dugula. Hori esan duzu, herritarrei azaldu behar diezuela, hori plazaratu egin behar dela, hori azaldu egin behar dela ongi, baina gero ere badago hor beste kontu bat eta da diputazioan bertan egingo absolutorik izan ezean. Ba, bueno, gobernatuz, gobernatzen duzuen moduan ere, beste alderdi batzu daude eta haiekin ere eztabaidan sartu behar da. Hori batzuetan aurrera egiteko ze agian herritar batzuk ba, ikusiko dute, beharra ikusiko dute, baina gero arlo politiko ere hor dago, ez da? Baina ez da txarra, bitu. Ez da, politiko guztiok, guztiek gauza bera pentsatu duten, ez da nire taldekoek ere. Baina nik uste dut, ona dala politikan gehiengo absoluturik ez izatea. Azkenean, hemen ikusi izan dugu, bueno, hemen, hor, aldamenean, Espainian, ba, alderri sozialistak eta alderri popularrak bere gehiengo absolutua izan zutenean, nolaiteko soberbia sortzen den agintariengan. Eta nik uste dut, ezetz, gauzak egin behar ditugula, ba, apaltasunez, eta jakinean, guk 22 eserleku dauzkagula batzar nagusietan eta horrengo alderdiak 14 eta horrengoak 10, bueno, ez daukagu gehiengo absoluturik, baina gehiengoa badugu, ez bai, bai. Baina negoziatu egin behar dugula eta partekatu hartu egin behar ditugula gure erabakiak, eta hori ez da txarra. Eta hori ikusten dut gizarteak ere eskertzen duela. Ze azkenean rodilloa daukanak, tentazio handia dauka rodillo hori beste guztien gainetik pasatzeko. Eta nik ez diot inolako beldurrik, ez negoziatzeko, ez kontrastatzeko, ez, bueno, batzutan amore eman behar duzu, atal batzutan besteak ere amore eman behar duelako. Baina hori guztion onurako dela eta alik eta alderdi edo ikuspegi desberdin gehiagok bat egiten baldin badute helburu batekin, ba, hori gizartean ere igerriko da eta lan horren emaitza oparoagoa izango da. Hemen pixkat orain arte ekonomiaz eta garaian bizi dugun krisiaz hitz egiten ari gara, baina esan duzu beste ardatzetako bat gatazka politikoaren konponbideko arloa da edo ardatza da. Ta hortaz galdetu nahi dizun, zuk esan duzu, haieten zuek izan zinetela anfitrioi edo ez dakit izena esan hor egon zinetenak. Oraintxe nazioarteko harreman taldea besteak beste orain ere Euskal Herri inguruan daukagu ikusiz, ja hilabeteak pasa direla, besteak beste etaren iragarpenetik, eta hilabete guztietan jarrera ez omen da oso mugikorra edo gauza gehiegi mugitzen ez omen dira ari, ezta? Hori dioten nazioarteko harreman taldekideek hemen daude horretarako, eta ez dakit hori herritarrok ere arduratuta ikusi behar dugu, ez mugimendurik egotea, bai bada mugimendurik? Bueno, arduratuta ez dakite hitz aproposena den. Nik uste dut, ni haieteko konferentzian egon nintzen, eta esan behar dut, urtebete honetan, niretzako egunik historikoena, edo nire bizitza personalean, eta uste dut Euskal Herriarentzako ere, ba, ura izan zela, ez da. Hor ikusi genuen, nola nazioartetik gure gatazka ikusten zela, urtenbide bat ikusten zutela, eskaera zehatz batzuk egin zituzten gu guztien aurrean, alderdi politiko guztien, alderdi popularrak kenduta, beste eragile guztien artean, aurrean, eta nik uste dut, ora ilusionagarria izan baldin bazan, Euskadi askatasunak ba, erantzun egin ziola eskaera hori. Eta erantzun egin dio beste behin jarre, hau da, bi aldiz erantzun dio. Estatu Espainolak ez du erantzun, geldi geltzu da. Alderdi sozialista zegoenean, eta oin alderdi popularrekin gauza bera. Hori kezkagarria da. Bueno, ba bai. Eta nik ulertzen dut, ba hainbeste talde edo sektore euskal gizartean kezkatua egoteko. Nire kezkatua dago. Baina jakin badakit,
jakin badaki, seguridade guztia daukat, gure gizarteak ez duela hori onartuko. Eta euskal gizarteak ez badu onartzen, Espainiar estatuak, Espainiar gobernuak, ezin izango diola horri eutxi, inmobilismo horri ezin izango diola eutxi. Horretik, ba, lasai, bai, lasai, gure egunerokotasun honetan, lasai egon badaiteke, ni lasai nago. Nik uste dut, gure herriak exigitu ingo diola Espainiar estatuari, aurrera pausoak emateko. Eta eman ditu, eta hori hor dago. Eta nik kanpainan behin eta berriro aspertu ditzan esaten. Nik hemen langabetu gutxi batzuk nahi nituela, bizkar zainak. Eta batzuk kritikatu egin dute, beste batzuk barre, baina gaur egun, ez daude bakarrik bizkar zainak, zoritxarrez langabezian, baina horrek ere badaude. Hori, pixka eta intzartartuz eta inmobilismo hori edo diozunean, besteak beste orain, egun hauetan, orain dela bi egun, asteburuko kontua, erakundeko edo ustez erakundeko bikideren atxiloketa gertatu da Estatu Frantzesean, eta beno, elkar lan bat esan dute izan dela, bai Estatu Frantzesa eta Estatu Espainolen artekoa, eta hor, segituan atera dira, bi hitz kontra jarri edo demagun horrela esateko Aresen hitzak, esan ez, eta guztiz geraturik dagora eta berak hori argi eta garbi esaten dula, eta Espainiako barne sailburuak ordea Díaz jaunak esaten ezetz jarraitzen duela eta atxiloketa jarraituko dituztela. Ez dakit, olako kontra esanak oso ondo neurtuak dauden ere egoera horren aurrean? Zaila da jakitea hori joku bikoitza da, edo ikuspegi ezberdinak diren. Ni poste naiz, lehenengo aldiz, Ares jaunak onartzea etak esan duenean zerbait betetzen duela. Eta hori bere garaian Jaime Mayor Orejak ere esan zuen, baina nik uste dute, bueno, nagian Fernandez jaunaren hitzak direla bere gobernu berriaren papera betetzeko, edo bere gobernu burua estaltzeko. Baina hemen Euskal Herrian mundu guztiak daki etak esan duena egia dela eta beteko duela. Eta aldiz, etako kide, ustezko kideak atxilotzea eta berriro ere errepresioen grupilari bueltanak ematen astea, ba horrek ez duela laguntzen hemen guztiok behar, nahi, desio eta bultzatzen duguna aurrera ateratzeko. Eta hori berriro ere atzerako hitzak erabiliko ditut, Euskal Gizarteak ez duen hartuko. Eta nik uste dut, ba, Ares kasu honetan, ba, Euskal Gizarteak esaten duenaren, edo sentitzen duenaren, gertuago dago Espainiar ministro berriaren nabaino. Euskal Gizarteaz ari garela, datarik oraindik ezin jakin, urte amaieran izango den, urte hasieran legealdian bukatuko den, ez den bukatuko dirudienez, ez? Eta hauteskundeak egongo dira, eta seguruen 2012an izango dira, bota dataren ban, alema dezu? Bueno, ez daukarik datarik, ez bolarik, baina osatzeko dizut. Nik uste dut, eta hori usaila besterik, ez daukat inolako daturik, ez datu sekreturik, baina olentzer hori eskutitza idazten hasi baino lehenago, hauteskundeak izango ditugu. Hauteskundeak izango ditugu hemen. Idazten hasi baino lehenago. Hasi baino lehenago, beraz, abendua baino lehen hori argi. Ba, nik uste dut hori dengo dela, ez horria azarua hor, tarte horretan. Uste dut, Eta mapa politikoa, hori denon ahotan dago, mapa politikoa asko eraldatuko dela, besteak beste bildu koalizioan joango delako Aralarrekin ere, dirudienez, eta orduan mapa politikoa asko aldatuko da Jaurlaritzan, hori erabat, guan? Erabat, ba, zer dizu pronostiko bat? Pronostiko bat? Ba, nik uste dut Ezker Abertzalea gehi, oda bildu gehi amaiur, ez dakit izena, Koalizio osoa? Bai. Ja hori galdetu arnizun urrungo baino. Ba, ez dakit, marka berri ez dakit. Nik uste dut lehenengo indarra izango dela, eskainotan. Bigarrik alderdi Euskal Herri Jeltzalea. Eta PSE eta Alderdi Popularren arteko lehia oso gogorra izango dela. Eta hori izango da magia. Eta hortik aurrera, eraldaketa hori izugarria da. Ja, mapa politikoan izugarrizko aldaketa da egungo Jaurlaritzatik. Datorren erazuk esatezuna eskainotan ari zara, botoetan ere bada, ba, esaten duna jeltzalek boto gehiago izango dituzela, baina eskainoetan... Posibila, bada, hori, eta bosto horrekin, ba, gertatu daiteke indar politiko batek eskaino gehiago izatea eta boto gutxiago, edo, bueno, dara dela, ze gertatuko da gero. Ba, magia bada, misterio bada, atzo, Eusko Legebiltzarrean, Alderdi Sozialistak etzuen aurrera
bere proposamena fiskalitatearen inguruan, baina kontuan hartu bertzon, Alderdi Sozialistak atzo bertan ere, ba, parlamentu horrek ez duela EAEko biztanleengoa irudikatzen edo ordezkatzen. Orduan gauzak beste era baterakoak izango liratekeela atzo bertan, bai baldin eta ba, Bildu edo Amaiur edo dana dalakoa bertan egongo balitz. Zeintzuk izango dira paktuen ardatzak? Tentazioa izango aldu Euzko Alderdi Jeltzalea naiz eta parlamentari gutxiago izan Alderdi Sozialistarekin bat egiteko, Alderdi Popularrekin bat egiteko, ba izango du, ez dakit euren kalkulua zein izango den. Baina nik uste dut gauzak beste era batekoak izango direla hemendik aurrera. Eta parametroak ere eta gehiketak eta kenketak egiterako orduan ba, arauak aldatu ingo direla. Eta hemen, komplejo asko galduko direla. Hemen iragan astean mai inguru politiko bat egin genuen eta bertan hainbat alderdietako ordezkariak ziren. Eta pixka bat hori ikusten zen, ez da, bata bestearekin ba agian, bueno, ba, ze, ba, agian aliantza edo paktu bat egon daiteke, gero Amaiur Bildu koalizioa eta Alderdi Sozialistaren artean, sozialistak jeltzaleen artean, Partido Popularrak sozialistekin, alare hor etzen espero hainbeste izatea. Agian harrigarria egiten zen eta gero jendeak galdetu dugu edo entzunda eta inoiz ez zin daiteke planteatu koalizio hori eta Eusko Alderdi Jeltzalearen arteko batuketa bat? Baita, nik ez dut hemengo batzarra guztietan ez dugu guk ez lotxarik ez berti horik izan Alderdi Sozialistarekin aldaketa fiskala negoziatzeko eta hitzartzeko, ez dugu lotxarik izan eta ez dugu komplejorik izan, uste genuelako hori zala helburua, hori zala estrategikoa. Eta taktikoa zela zan hitzarmen bat, eta egin gendun. Eta Eusko Alderdi Jeltzalearekin nik ez daukat inolako ez lotxarik, ez prebentziorik, beste hainbeste alorretan ba, hitzarmen egiteko. Eta Logosako ikastola laguntzeko Eusko Alderdi Jeltzalearen eskutik baldin bagoaz, nik ez daukat inolako arazorik. Hemen kontua politikan nik uste dut, politika nik ulertzen duen moduan, kontua da helburuak oso argi euki. Eta helburuak argi baldin badituzu. Azkenean, bide lagunak aurkitu behar dituzu eta gehiengoa ez badaukazu bide lagunak eta bide lagun leialak ez posible eta zuen leial jokatu bide lagunarekin eta hori nahi genuen hori lortu dugu eta ez da bakarrik nire meritoa izango partekatu egin behar da meritoa ere eta guk horretan ba, oso eklektikoa gara malgutasun handia daukagu ze niretzako burdinezko gerria jarri bertzaio helburuari ez taktikoa darari edo bideari. Amaitzeko gogoan dut, zu diputatu izan baino lehen, elkarrizketa bat egin izun, orain dela ja urtebete baino gehiago hori da, urtebeten bueltan izan zen, eta galdetu nizun ikuste alduzu zure burua diputatu nagusi bezala, eta esan zenidan, bueno, horretarako prestatua nago, eta horren aldeko erronka egiten dut, bestela ez naizen benegon gori horiek izan ziren zure hitzak, diputatu nagusi zara. Ikusten duzu etorkizun hurbil horretan lehendakari, ja badakit galdetu zizutela lehendakari gai izango zinen eta ezezko esan zenula, baina beste beste diputatu nagusi zarelako, baina ikusten duzu orduan koalizio eginez Bildu Amaiur edo dena delakoa lehendakari bat koalizio horrena izango dena, ze orduan Gipuzkoako kasuan diputatu nagusia eta lehendakaria ere? Nik ikusten dut, bai, gure taldeko kideren bat lehendakari ikusten dut. Eta nik uste dut gaina Euskal Herrian onartu izango litzatekela. Eta maitatua. Eta nik uste dut Arnaldo Otegik abatar bat badaukala gure artean. Ba hortan utziko dugu. Martin, mila esker hemen gurean izateagatik eta lester arte. Eskerrik asko.